Eusko ikaskuntza, jakitez. Hipokoristikoak izena bera ere arrotza da eta esateko orduan lehendabiziko ahaleginean gertatzen da huts egitea. Errazago da izen txipiak esatea. Hipokoristiko edo izen txipiak euskaraz. Horixe Patxi Salaberri Zaratiegik euskaltzain, usueko euskaltzainak eginiko azken argitalpenaren izena, eta horixe ezagutu nahi dugu izen horren azpian zer dagoen, ze interes eta ze garrantzia duen lan horrek. Horixe hortaz geure gaurko kultur arlo honetako mintzagaia. Kultur arloa hemen Euskal Herria Irratian, Eusko ikaskuntzarekin batera, udan sartuta egonik ere, baina lan aldia ikasturtea ez da oraino amaitu zuen sintoni honetan Euskal Herria Irratian. Hortaz kultur arloaren ale honetan eta Patxi Salaberriri berari emanen diogu hitza. Eta horixe izan liteke formula liteke lehendabiziko galdera. Hizketan ari den honen izena edo mintzatu behar zaigun solaskiderena, Patxi Salaberrirena, hori izen hipokoristikoa ote da. Bueno, bai eta ez, bai ala da berez, Patxi hipokoristikoa da eta Mikel ez da. Kontua da hipokoristikoetan ere badirela mailak, eta orduan iduridu batzuk, hori aski subjektibo da, neurri batean, Pello eta Patxi eta holakoa pixka bat neutraldu bezala egin direla, ez? Hori gertatzen da hizkuntza guztietan. Eta, bueno, berdaz, Pako. Bueno, Pako aski neutrotzat hartzen da, ez da? Orduan gero ja Pakirri eta Pakito eta Pakillo eta holakoak sortzen dira. Ja, bueno, orduan, nola esan genuke hori, zeiten dira instituzionalizatu edo eta ja neutralizatu, ofizialdu, egiten dira egin batean? Bai, neurri batean, bai, aski gauza nola esan, ez dakit, subjektiboa neurri batean, adibidez, zuka izan bozu, Ixiar edo tankerarretako bat, eta gero Pello, ni behintzat, ez, nahi ditzen zer, Pello neutroago bezala dela, ez, beste Ixiar edo Asun edo oie baino. Eta, instituzionalizatu, ez, baina, galtzen dute pixka bat hasieran zuten karga hipokoristiko hori. Bueno, hitza berez ere, eta hitz greziarra, izen txipiak izan ezkero, ez dakit horrekin gehiago argitzen dugu edo gutxio, baina nola esan genuke, berez agiri ofizialetan jartzerik ez diren izenak hori izan liteke definitzeko modua? Orain ja ez, orain jar daitezkelako, bada, ni lege kontutan ez oso trebia, baina orai urte pare bateo atera zen, gobernuaren ez dakizertzen, legea ez da izango, baina dekretua edo zer den, eta orduan onartzen da hipokoristikoak jartzea. Espainiako estatuan, lehen debekatua zegoen. Eta nik badakit telebista espainolen ikusita, Asturiasko batzuek ezagita, alabari Pepita edo jarrena izatela, eta azkena Alicanten erroldatu omen zuten, edo alaba hori Pepita jarrela izateko Asturiasen usten ez zietelako, ez da, familiakoei. Horai bukatu da, eta nonbait hortan zer ikusi izan dute etorkinek. Horre, Ameriketan, Ego Amerikan eta Mexiko alderdi hortan da horrela nahiko ohikoak omen dira, hipokoristikoak, eta orduan, horiek hona etortzen zielarik hipokoristikoa zuten izen neutrotako, eta hemengo berriz ezin izan, ez da, hori aldatzeko dekretu atera da, edo... Eta ira kriterioa zerola laxatu edo. Bai, hori da, arazoa da, gure kasuan, hipokoristiko mota bat baino gehiago daudela, gutxienez 3 maila berezitu nik, eta orduan batzuk oso lagun artekoak oso, familia artekoak edo dira, batzuek zila bakarra dute, Lidia Lili, eta gero lagun artean Li, eta tankera horretakoak, ez, eta jakina. Hori ezin neutral du, orduan hipokoristikoak edo izen txipiak onar daitezke, baina neurri batean. Hori batetik, eta gero bestetik, gure historia hain berezi izan baita,
azkenek urteotako izendegietan, Satrustegik sartu zituen gehienak, Beñat eta Einaut eta olakoak sartu diata Manez, eta Manez eta horiek berez hipokoristikoa dira, baina iparraldean, ez? Eta orduan, hemen ez ditugu horrela sentitzen. Hemen Beñardo, ez dio hor bat ipatuko Beñat edo Einaut, bai, ez da? Eta orduan, Einaut eta Beñat eta Manez eta horiek berez hipokoristiko dira, eta gure artean izen neutroak balira bezala jarri izan zaizki aurrei. Bueno, baina hemen kontu badao, hemen jakina hizkuntzaren beti eta bere edonondik begiratuta ere ala da, evoluzio batean ari den zerbait izanik, hainez pentsatzen noain Jose, ez da, gaztelerakoa. Hoi bere garaian pentsatzekoa da, horrek hasieran zuen Josef, edo gizako zerbait ere, hor elementu batzu galdu edo aldatu ditu, eta berez historikoki edo bilakaeran edo esan diteke ere izan zere hipokoristikoa, baina gero, zera da, instituzionalizatu edo neutraldu da. Bueno, nik ezagite hori Josef eta Joseren adibide oso ona den, baina gauza bat berezko bilakaera, eta hortan ados gaude, eta hizkuntzak evoluzionatzen du, eta aldatzen da, eta hori guzia. Baina, gurean gauza normalean gertatzen dira, ondoan ditugun beste hizkuntzengatik, gure hizkuntzak duen egoera berezi horrengatik, ez da. Eta orduan, hori onar daiteke neurri batean, baina beste neurri batean ez. Hor dago koska. Eboluzio naturala izan baliz, nik arazorik enuke izango ez da, baina hau neurri batean ez da naturala izan. Hor dago koska. Ez da goza bera gertatu da bestelako izanekin, galdu direnekin eta horrela. Bueno, pixka deskribitoz zuke indako lanat, zen ez bakarrik euskal izenak konparazioa inalizateko beste hizkuntzetakoak, baina gaina horietako batzuk hizkuntz egiazki arrotz zaizkigunak, ez? Nun ibilizera horiek behiratzen? Bueno, hori lana egiteko erabili dudan metodologia edo prozesua edo nola deitu, za? Hasi nintzen, hemendik eta handik hipokoristiko ebiltzen batez ere paper zaharretan, eta oso gauza berezia agertzen ziren espaldi hontan desagertu direna, ezaginik Juan Otxoa edo Peruski edo Peruskitxo eta tankera horretakoak, ez da zatetu hauek asko agertzen dira gainera, maiztasun handia zuten. Agiri zaharretan. Eman dezaguna, Amasaia Mazazpi 18. mendeko agirietan, hemen Nafarroan berian, ez da? Eta gero erdiaroko bildumetan ere, gauza bera, izenak errepikatzen ziren, atzizkiak ere eta orduan, jakina izan nuen, ia zer zegoen oien guzien azpian, ez da? Orduan, hausatu nuen olako sistema bat, ikusi nahian, hori ze atxarre, ze printzipio zeuden gauza horien azpian, ez da? Eta gero, aldi berean, gaur egunean, zer dagoen eta zer dagoen ere ikusi nahi nuen. Eta, inkesta batzuk egin dituen, da, orduan, aspaldiko paper zaharroietan da saltzen ziren gauza batzuk, oraindik ere bizi daude, beste batzuia galdu dira, baina Franco oraindik ere bizi daude. Atzizkietan gehiena galdu dira, baina bestelako hot simbolismo da palatalizazio kontoiek eta mantentzen dira neurri handi batean, ez da. Eta gero, betikoa, toponimian, ez duten beste behiratu, baina gero sartzen zara patronimian, eta gurean normala zena beste tokitan zer, eta horre nuen olako azterketarik egin, baina gero honetan ikusi nahi izan nuen, ia gure gauza horiek, xe eta txe eta txe eta el eta izenetan ibiltzea edo atzizkiak edo izena laburtzea, normala hote zen beste munduko beste hizkuntza batzuetan, ez da, orduan, gaztelania zautzen nuen, neurri batean, Ameriketako gaztelaniak baditu berezitasun batzuk, eta hori ikusi nuen, da gero, frantsesa, ingelesa, errusia, alemana, eta gero Afrikako eta Asiako beste hizkuntza batzuetan, ez? Ia ze gertatzen zen zer zegoen, jakin alizateko gurean ditugun baliabide eta aberastasun horiek bereziak diren edo ez diren, ez? Pixka bat, noiteko konparatibismoa egin nahi izan nuen horretan. Hori izan duzen pixka bat arrazoia, ez? Indituzu konparazioak, aztertu dituzu, lehenagokoak, korrekoak. Eta entendetu behar dugu, gero horien ondotik, ondoriorik bada, eta ez dakit, praktiko edo pragmatiko izalitekeen, arau batzuk, gutxi gora berakoak, edo zehatzak ateratzeko moduri bada?
Bueno, nik ondorioak atera ditut, baina ondorioak ez dira normalizazioari edo normatibizazioari eginik. Horri begiraz nahi dut eginik, ez da? Bestelako dira, linguistikoagoak edo ez dakit, beste tankera batekoak. Gero liburuan errandizan bezala, agertzen dira galdu diren hainbat hipokoristiko, ez da? Da batzuk oso derra dira, beste batzuk ez dira ederra denetari dago orduan. Bueno, norbaitek interesa baldin badu, eta gaur egunean olakoak erabil baitaitezke, legalki esan nahi dut, hor arrobi politia dago, lehenko gauzak eta erabiltzeko. Gaina, hauetako asko haindik ere, neurri batean bizi daude, etxe izenetan, deituretan, petrikorena, petrikonea, eta hor petriko edo peruskinia, peruskia saltzen da, eta orduan, arrobia da, ez da? Lehen gure artean normalak ziren gauzak, orain norbaitek, zobe behiko baldin badu, aukeratu eta aurra aipatzeko, ez? Hori da beste helburua. Oartzen nahi naiz, hasieran jarri behar genuen astoa oin etorriko izagula Gurdiaren ondotik, baina ez berezik behar genuen akaso izen goiti talakorik ez baizik, izen horiek euren jatorrian, ez dakit, korpus nausia, santu izen, gisa honetakoek, horiek daudela, ez da, hasierako errepertorioan? Bai, normalean hola da, gehienak, santutegiko izenak izaten dira, hor bukaeraldean, patu, zerrendatxo bat egin dut, orain ez dut orkitzuko behar bada, adibidez, Petri eta horren eratorriak asko dira, eta gero Joanes eta horrenak ere Martierenak, holakoak ez da, horiek daude gehien bat, gero badira beste batzuk, otxoko eta otxando eta otxandako eta pixka bat eneko eta euskeratikakoak diren horien hipokoristikoak. Bestelakoak ere badira, baina gehienak, kristau tradizioko dira, hori normala da gure artean aspaldianik, ez da? Baina politia dena eta interesgarria da, horietatik abiatuta zenbat forma diferente erabili diren euskaraz, ez da? Historian zehar. Itzegin ala, galdera gehiago etortzen dira burura, baina horiek beste noiz baiterak utziko ditugu. Esan nahi non patxi, universalak ote diren izenak, behintzat bada, nik uste, hor korpus bat, universal xamar gertalitekena hizkuntza guztietan, eta baita gurean, baina oainkoz uste dut gai honetatik apoderatzen dela. Oain argit, ikerlan divulgaziorako, orain jarritako honen notizia nahi genuen, eta lasek ginen dugu edizioa, zait interesatuek non betire euskaltzen diak egindako edizioa da noski, ez, liburu honena. Hala da, onomastiko Baskonea bildumako 26. alea da, eta euskaltzen diak atera du, Inori zutu ez da di, baina lodiera, gizena, zenbaterainokoa da. Kontuan hartu datu asko biltzen direla, gero biografia erabilitakoa aski luzea dela, 300 orrialde ditu, baina hori ez da olako liburu batean ez da ikaratzeko moduga nire iduriz ez da eginik beste ez. Liburu mardu txamar eta ez da gita aurkezpen egunean han Durango neintzenian eta horre zeuk ez egile gisa, zure humiladetik eta jo zenuen ez da git totxu izena etzen, baina horren oso antzeko bat, parekide bat, erabili zenuen. Olako lanak, ez da novela bat erosten duzu bazaginik, edozintokitan irakurtzeko, ez da? Eta onelako liburu bat gehiago da, hizkuntza zalea baldin bazara, ikusteko eta irakurtzeko, baina bestela gehien bat, kontsultatako eta datuak ikusteko eta pixka bat tankera horretan, erabiltzeko. Izen txipiak euskaraz, izen teknikoa erabiliz hipokoristikoak dira hoiek. Etxe edo etxe barrenean, adiskide giroan maiz erabiltzen direnak, batzutan ez da argi bereizten teknikoki izen txipi edo izen ofiziala ote den. Hori guztia aztertu eta ikertu du Patxi Salaberrik eta horren berri eman digu. Euskaltzaindiak egindu liburuaren edizioa, Onomastikon Baskonie izeneko bildumaren 26. liburua da. Patxi Salaberri hemen izan dugu kultur arloan, Euskal Herria irratian, eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun kultur zabalkunderako saioan.
Eusko ikaskuntza, jakitez.